barazkiak, proteinak, zerealak, sopak eta kremak, postreak, baina hori alda dena, zer barneratzen du makrobiotika hitzak? Makrobiotika bizitza estilo bada. Gizabanakoa bideratzen du elikadura, aktibitate fisikoa eta bizitza estilo osasuntsuagoa izatera. Ez da oinarritzen soilik elikaduran. Praktikotasuna bide, gorputzaren, buruaren eta planetaren oreka lortzea du helburu. Makro, handia, luzea esan nahi du. Bio berriz, bizitza. Beraz, makrobiotika bizitza luzea bezala defini daiteke. Eta zenbaterainoko garrantzia dauka elikagaiak eta sukaldatzeko erak? Biak dira garrantzitsuak. Alde batetik, elikagaiak ekologikoak eta bertakoak izatea. Bestetik, sukaldatzeko era. Goazen orain, egindako plater batzuk ikustera. Gozariak! Eguna ongi hasteko energia emango digu. Urdaia esnatu behar da, ordu asko egongo baita geldirik. Beraz, jaki likidoak eta krematxuak kontsumitzea egokiena da. Sopak eta kremak. Sistema digestiboa aktibatzen eta indartzen du, bazkari edo afarirako. Mineral eta vitamina asko dituzte. Zerealak. Gorputzak behar duen erregaia. Karbohidratu konplexuak, vitaminak eta grasak beharrezko energia izateko. Proteinak. Gorputza egituratzen eta erreparatzen dute. Proteina vegetalek ez dute hondakin ikusten gorputzean, eta zerealekin nasturik beharrezko aminoazido guztiak lortzen dira. Plater kombinatuak. Makrobiotikan, bazkari edo afari baten egitura honelakoa da. Lehenik, sopa edo krema txiki bat, ondoren plater kombinatu bat, zereal, proteina, koipeki eta barazkiekin. Postreak. Hobe otorduetatik kanpo kontsumitzea, digestio prozesua ez zailtzeko. Frutak, zereal mezalak eta jaki gozo naturalak bilatu. Beno, iritsi da dastatzeko momentua. Ikusten duzue zelako plater goxoa preparatu dugun. Animatzen zaituztet, zeuek ere elikadura naturala probatzera.